Aita? Aita! Aita? Meteor. Dantzazu. Esker. Bon, nieno fa. Nondik hasi. Nondik hasi, erresa da. Hogei urte pastu dituzu koman, 2019an gira. Realitatea da, mirakuru bat zirela. Ez ginoen pentsatzen egun batez ekiko zinera eta baino gutxiago zure gaitasun guziekin. Baina ez ginizun egia egan. Txokea zer eragin ukanen zuen zure gorpuzean meldu ginuelako. Zinez barkatu Jennifer. Kulpabilizatzen dugu eta eutanasiari hasi gira pentsatzena. Barkatu? Bibi Jeno. Jeno no. Jenofa, nola sentitzen zira? Ez badu deus erraiten normala da, Pixkanaka biziaren treina harrapatuko duzu. Gauza berriak ikasiko duzu. Baina, pazientzia beharko da. Hore, segur gauza behiak ikasiko dituzula. Laguntza behar bali baduzu mintzatzeko, talde bat bada. Luzaz, koman egon direnen artean trukatzeko. Ados? Mirakulu txiki. Aire hartu behar dut. Dena latu da hemen, ahikarria da. Beraz, 35 urte ditut. Ez da hain gaizki, ez? Hobekio ulertzen dut zergatik denak hain afursak zaizten. Itxusia naiz? Delitzen naiz. Nieno jakin behar duzu gauza hainitza latu direla. Adibidez. Horrekin orain telefonatzen dugu. Egiazki jendeak hori erabiltzen du? Nola martxan da? Esplikatuko dizut, ezinkila. Eta... jadanik nikatu duzu, Bai. Ongi. Bai. Ongi da? Egiten du? Dependitzen du. Eta basoa okan duzu, Nik bai, handonik ez. Nik bai, basoa gehi bi okan dut. pas mal. Ez dakit nola eginen dudan denbora guzti hori berreskuratzeko. Lasai hor gira. Itzurriko da pixkanaka eta zurekin zain gira. Zuek, zer bilakatzen zaizte. Andoni grafista bilakatu zira, Arantxa jodiz bilakatu zira zirekin metal taldean zat. Hor hasten da. Hasteko, deia jakin baduzu bizia batzutan emanen zaitu bide txar batean, desberdin batean. Eta ni, hasi naiz telebista errealitate bat egiten, 2003an, TFN-en, Nice People. Arrakasta pixkatu dut, biznes bat ideki dut horrekin. Egiten dut crossfit gera bat. Ez dut deus ulertu ezakit zer den telebista errealitate bat eta ezakit zer den crossfit. Erakutsiko dizkizut nire mankizun guztiak atxiki ditut, hori ulertuko duzu. Eta crossfit da hemen orain egiten den kirol bat, biziki formatu. Ados. Eta zu, Arantxa? Arantxa! Bai, Zer bilakatzen zira? saltzaile naiz, agentzia batean. Zer saltzen duzu? Zoriona. Droga. Hori beste historio bat da. Bale, Arantxa, zer saltzen duzu? Ez da usartzen, etxeak saltzen ditu. Zer? Nitaz trufatzen zira? Zure jia saltzen duzu, atzerritar jai. Mezin duzu ulertu gauzak hainitza latu dira hogei urtez. Balakizu zer merezi duzun? Lergailu bat ipurdian.
Ba ez da egesa izan, ez zu komantzinen demoran nik jan behar noan, oke? Ez dut ulertzen, niretzat duela aste bat, jaten ginoen ez gina inoiz aldatuko. Eta orain, dira, Hillary Clinton eta Gerald de Fidakoteen eran duan. Bo, segitzeko berritxarrekin, berritxarra taldea. Aski ustela bilakatu da, Bai, eta Buffy ere bukatu da. Gain, baituzu beste batzuk olakoak? Bai, justuki. Tamagotxiak ez ditu gehiago nork erabiltzen, Patdefak ez ditu gehiago nork ezartzen ere. Yannick Noah kantari famatu bat bilakatu da, La Caverne de la Rose dorek ez du segidarik ukan, Fermin Muguruzak du zuzentzen Euskal Herriko kultur guzia. Estatu Batuek beltz bat ukan dute lehendakari gisa, Beyoncé da egegina orain, musikaren egegina, eta liberaren ordez euskoa da orain. Eta zure ekza, Jon, orain ezkondua da eta bi hor ditu. Ebe, jaten duzun guztiak bustan egiten dit. Hori ere, ezin duzu olako hitzak erabili, ezin dituzu, Eta orain gure mundua aski filmistoago da. Bon, gero bada behion bat. 20 urtez Mikel Kazalizek beho jaskera atxiki du. Bai, eta etxizeta segitzen duela. Bai. Manuke azken galdera bat. Zergatik gezurra ejan didazuen ere koma gaualdiari buruz? Zergatik hori jaiten duzu? Ejan didazue goitik egin onotik komaiteriko bat egin dudala, baina behitz altxatu naiz. Horroitzen naiz, flash bat ukan dut. Ez dakit. Suhiltzailak jan digute lujean zinela, goitika zure inguruan. Bai, jakin dugun guztia egan dizugu. Bai, lasai, konfiantza ukan, Bitxia da, baina kotzon medikoarekin aipatuko dut. Bai, ikusi gotzonekin. Gu hori zure laguntzeko. Oso normala dela, janufak gaualdiko flash bat ukaitea. Ez dakit baina orain bisoak okolaiten hasten bali baditu. Ez dakit noiz arte goiten ahalko giren deusa jangabe. Berdin momentua da egia erraiteko, Ez dakit, duela hogei urte pastu direla gauza. Ez dakit neok zer pastu den, ez dugu erazurikukan orain arte. Janufak konfiantza egiten dugu, beraz, tranquil egoiten gira.